Iepa Euskal Kirolari, nire izena Ane Etxezarreta da eta Euskal Kirolaria naiz. Eta zu? Gaur Goierrigorriko futbol taldeko neskei bisita egingo diet. Etorri nirekin. Berezia izan da, eta urduri jarria sorpresa handi hartu dut eta ez genuen espero. Azkenen ez da beti etortzen lehenengo mailako jokalari bat. Eskola kirolen hasi nintzen nola lehenengo pausok ematen, eta gero ja behin handigoa nintzenen behasainekin hasi nintzen federatuta. Hortik bigarren maila inon salto, Oiartzunea. Eta hor 2 urte nitunen, Realak deitu ziten, eta orduzke hozti, ia 5 urte pasa die eta Reale jarraitzen dut. Nik esango nuke nire kasun bintzet ilusioa eta gogoa dela adin horietan garrantzitsuna. Azkenen ilusioa eta gogoik ez baldin baukezu, inoa ez zoaz. Eta gu ume batzu gustatzen izkigula futbola orduan gari apuntauta eta neskan futbola aurrera eramateko orduan. Oso sentsazioa da. Emakumeen futbolen, kasu honetan emakumei buruz ari gala, esango nuke balore garrantzitsuna gehiena ikusi egiten denare bai, errespetu edala. Azkenen errespetu ekibarra daukezu bai zure burukiko, zure taldekiko, areriokiko, zure entrenatzaile eta ingurun daun guztikiko. Eta nire ustez balore garrantzitsuna ez bakarrik futbolen, baizik eta kirolen orokorren errespetu edala. Errespetun barrun sartzen da baita, erabili dituzun gauzak gero ere bai berdin uztea. Eta gero aldagelake bai, zu baiatzen ze aldagela batea, eta normalen garbik ikuste dituzu, eta gustatu zitzaizun garbik ikustea. Zuk zure maleta prestatzen bali mazu hasieran kostatu ingo zaizu, gauza batzuk ahaztuko zaizkizu, baina pixkanaka ohiturak hartzen joango zea eta kontuatuko zea nahi gabe ateatzen zaizula. Eduki daikezu oso talde ona individualki, baina talde bezala ez badezu benetan sentitzen eta ez bada lan egiten talde bezala, ez urrutia iritsiko. Talde lanen azkenen futbola talde lan bat da eta... Hoi dauke polite futbola. Nire talde danak ez die oso onak izan, bakoitzak bere mugak izan ditu, baina egia da beti talde bezala oso sentimendu gertukoa izan dugu. Eta horri esker urrutia iristeko aukera izan dugu, eta gauzak gaizki juten dienen askotan horri behitu hartzaio. Gaur Goierrigorriko neskei ariketa divertigarri bat prestatu diet, helburue talde giro ona sortzea dela. Indizkigu ere jarrizkigu lan batzuk eta hola kooperazioa erabiltzeko eta hori. Lehenengo jarria aria txikin eta hasia baloia gidatzen, normal, eta esaten zuen zenbaki bat. Eta lau eta bildu garra ginen lauko taldetan. Eta aldan azkarrena ze batu bakarri galdituko zian. Eta ere ekarri dugu sorpresa txiki bat izan dela, Realeko neskan poster bat dina firmauta eta... Gaina jokalari guztin firmakin, beraen eskuzen da eta oso berezia da. Goierrigorri Euskararen alde. Izan Euskal Kirolari. Bideoa gustatu baldin bazaizue, eman like eta arpidetu kanalera. Eta ez ahaztu, jarraitu kirola euskaraz egiten.